Ipuina, Plusi eta Minun, idazlea Jon, 3. maila. Behin batean, mendien artean zegoen baso batean, bi azeri ziren, Plusi eta Minun printzak. Biok oso ausartak ziren eta jendeari laguntzea gustokoa zuten. Egun batean postal bat jaso zuten. Postalan hau ipintzen zuen, Plusik eta Minun. Kaixo, ni Gardeboir naiz, mesedez nire alaba Kirlia erreskatatzera joan behar zarete. Errekonpentsa handia emango dizuet. Orduan, Plusi eta Minun martxan jarri ziren eta arratoi batekin txokatu ziren. Arratoia Pilf deitzen zen, eta hirurak printzesa Kirlia erreskatatzera joan ziren. Dorrean zeudenean, dragoi batekin topo egin, baina Plusik, Minun eta Pilfek tximista bat sortu zuten eta dragoia hil zen. Pilf dorrera igo zen eta Kirlia askatu zuen. Azkenean, hirurek printzesa Kirlia Gardeboiren etxera eraman zuten, eta handik aurrera oso pozik bizi ziren. Ipuina, lehen oporrak kruzeroan, idazlea Pol, 3. maila. Egun batean mutil bat eta bere gurasoak joan ziren kruzero batera, oporrak pasatzera. Hor mutila aluzinatuta geratu zen kruzeroa handi eta polita zelako. Hor lagun asko aurkitu zituen, bere gurasoek pinponera jolastu zuten, maiko jolasetara eta abar. Hiri bat zen itsasoaren barruan, hor pisina zegoen, jolas asko eta jatetxea. Mutilaren logela oso polita zegoen eta telebista handi bat zeukan. Oporrak bukatzera zihoazenean, mutilak ez zuen nahi etxera bueltatzea, baina bere gurasoek hitz eman zioten hurrengo oporretan kruzeroa bueltatu egingo zirela. Printze ausarta, idazlea Jugatz, 3. maila. Duela urte asko Txamtxam izeneko herri txiki batean Fanboy izeneko mutil bat jaio zen eta ez zuen beldurrik. Egun batean etxe sorgindu batera joan zen, beldurra ezagutzera. Han ilea moztu zuen ikusi gabe eta etxeko ispilu batean ikusi. Mendi baten tontorrean zegoen gaztelu baten 3 alabak zeukan errege bat, Elena, Laura eta Marta deitzen ziren. Egun batean mago bat heldu zen, eta erreinuaren erregea izan nahi zuen. Horregatik erregearen 3 alabak txikitu egin zituen eta jarroi batean sartu zituen. Orduan printze bat ailegatu zen, eta mago esan zion dragoiaren burua ekarri behar zuela printzesa salbatzeko. Azkenean dragoiaren burua ekarri zuen eta printzesa Pasen behin urrutiko isla batean Patakon pirata. Bera eta bere ikastuna oso pozik bizi ziren. Patakon munduko pirata ausartena zen eta bere ikastuna berriz Katxalin oso eskuzabala zen. Egun batean Katxalinek itsasontzi batean ihes egin zuen, baina Patakon ez zen enteratu. Ordu batzuk pasa eta gero, herri txiki eta polit batera iritsi zen. Han, bi ume aurkitu zituen, oso triste. Katxalinek esan zien, nahi duzuen nirekin jolastu, eta beraiekin hasi zen jolasten. Patakon, ailegatu zenean, Katxalineri esan zion, benga Katxalin bago.